Egunon lagunak, zuekin urreta ikastetxeko Pospolini irratia. Gaur, otsailaren 1 da, asteazkena, eta 3. mailako ikaslek eskainiko dizuegu saio hau. Hasierrek esango digu ze eguraldi izango dugu gaur eta bihar. Mirenek jantokiko menua berri emango digu. Eta azkenik txiste bat kontatuko digu Enekok. Kirolak, urtebetetxeak eta musika ere izango ditugu. Kiroleko albiste batekin hasiko dugu saioa. Atletikek aurrera egin du erregearen kopan. Bartzelonari irabazi ostean San Mamesen. Hortaz, talde bizkaitarrak bi lehiaketetan bizirik jarraituko du, bai kopan, bai ligan. Orain arte, taldeko goleatzailerik onenak Llorente eta Gabilondo dira. Miren, zer dugu gaur bazkaltzeko? Gaur, janari gozoa dugu jantokian. Arrozo tomatearekin, patata frijituak eta postra, jogurra, mandarina edo laranja. Gogoratu, bazkari guztia bukatu behar da, osasuntsua delako. Asier, esango aldi guzu ze eguraldi izango dugun gaur eta bihar? Gaur eguraldi ona dugu, eguzkia eta noizbenka hodeiak. 15 gradu daude kalean, baina bihar euria egingo du. Ez ahaztu euritakoa hartu behar duzuela kalera atera aurretik. Mana, mana. Mana, mana. Mana, mana. Eta jara aurretik txiste bat kontatuko digu Enekok. Adi guztiok, ea txistea gustatzen zaizuen. Gizon bat txori dendara sartu da eta loro elebiduna eskatu du. Dendariak hanka bakoitzean soka bana zuen bat erakutsi zio. Eskerreko sokatik tira eginez gero euskaraz hitz egingo dizu eta eskuinekotik tira eginez gero katalanez. Eta bezeroa galdetu zion. Aizu eta bietatik tira egiten badiot eta loroak erantzun zion. Soso alakoa, lurrera joango naiz mokoz aurrera. Eta txistearen ostean, Magalik gure herrian izango den ekitaldi baten berri emango digu. Gaur, arratsaldeko 6etan, kontzertu bat izango dugu kulturetxean. Rafa Rueda Mungiarra zuzenean joko ditu berazken laneko abestia. Ondoren Harry Potter pelikula izango dugu, dena hiru eroren truke. Nire izana, ni naizena, pasioan dabil batetik bestera. Ia metroz metro, saiesten zulo. Basauri, Bilbo, Galdakao, Etxebarri, Arrigorriaga eta provintzia osoko informazio lokala egunero bidebietairratia.comen. Amaitzeko gaur urteak nor betetzen dituen esango digu Unaik. Gaur Jonek eta Maiak 10 urte betetzen dituzte. Ondo pasa zuen egunean eta ea upari asko ekartzen dizkizueten. Zorionak zuen lagun guztian partez. Hau izan da dena lagunak. Segi Pospolin irratia entzuten egunero. Gero arte, buena parte.